Jasangarritasun faktorearen kontra azaldu dira ELA eta LAB sindikatuak. Honek pentsioak murriztu, langileria txirotu eta Euskal Herriari segurantzaren berezko esparrua ukatzen diola salatu du sindikatuak eragile sozial ezberdinekin batera. Iraunkortasun faktore honekin kaltetuko da jende guztia. Pentsioa kobratzen duena eta etorkizunean pentsioa kobratuko duena. Guretzat hori, hemen gauden eragile sozial eta sindikal guztiontzat onartu ezina da. Pentsioen erreforma berri baten mehatxupean gaudela salatu du Beatriz Matxueta LAB sindikatuko kideak. Gaineratu du inposaketa politiko eta sozial baten aurrean gaudela batez ere. Bruselasek agintzen du, Madrilek agintzen du, eta EAE eta Nafarroko gobernuek eginen dute, aplikatuko dute. Beraz, inposaketa berri baten aurrean gara, eta inposaketa bikoitza baten aurrean gaude, inposaketa soziala eta inposaketa politikoa. Pentsioa kalkulatzeko era berriari dagokionez, hau da, azken erreformak zehazten duenez, hemendik aurrera, pentsioak bizi itxaropenaren arabera kalkulatuko dira, eta sindikatuak politika neoliberalarekin erlazionatu du pentsio sistema berri hau. Hemen eztabaidan dagoena da, jubilatuko den jendeak ze pentsio kobratuko duen. Hau da, zenbat diru kobratuko duen eta diru horrekin bizitza duina izateko aukera izango duen ala ez. Eta ez da esaten, baina gaur egun pentsio kontributiboak ez dira altuak. Bataz beste, erkidego honetan 1.050 eurokoa hilean, eta Nafarroan 970 eurokoa. Jasangarritasun faktorea, estatuak, bankuei eta aseguru etxeei beren merkatu kuota handi dezaten jarritako alfombra gorria dela azpimarratu du Beatriz Matxuetak. Gehitu du gizarte segurantzaren eta berezko babes sozialaren sistema izateko premia inoiz baino beharrezkoago gertatzen dela. Guzti honen aurrean mobilizazioak iragarri dituzte ELA, LAB eta eragile sozial ezberdinek Hego Euskal Herriko hiriburuetan burutuko direnak, gizarte segurantzaren aurrean hain zuzen. Dimentsiozko lapurreta berri hau salatzea alde batetik eta bestetik Euskal Herriak sistema publiko bat inoiz baino beharrezkoa duela aldarrikatzeko. Iruñan ere mobilizatuko direla adierazi dute, baina hau hilaren amaieran izango dela esan du Nobalek.